Ni Mikel Azkarate naiz, anizkoa, jauregia esnekiakeko kide bat, esneki ekologikoak egiten dugu. Eta lehenbizitik pentsatzen ginen bai, guk hemen lan eta biziteko nahi ginen gure produktuare hemen saldu. Hemen inguruko dendak, eskolak eta Gibilandu zen esne makinai esker eta bisita gidatuei esker, gure ekoizpenaren porzentai handiena hemen inguruan eta intermediario edo bat gehienezekin saltzen dugu. Holako proiektu betean behar duzune da gauzek argi zen eta atratzen diren bidez berdinetan erabakiak hartu behar dire, gure erabakia izan zen bertan eta bitartekari batekin gehienez saltzea. Eta bitartekariek bere papera jokatzen du, baina gure kasuen guk iten dugu lan hori. Hau da, guk ekoizten dugu behien lehengaia, behiak ematen duten esne guztiak gu transformatzen dugu eta banatu ere iten dugu gure produktu guztiak. Orden hor baduzu zure produktuan kontrola eta guretako da importantea. Konsumitzaileak eskatzen duena da, batez ere gure konsumitzaileak eskatzen duena da harreman zuzen bat izatea. Beraiek ikusten badute edozein arazo baduela produktuak edo edozein konsultai nahi badaku badakite nora jo. Bizpiru urtetaik edo presatzen dugu inkesta bat gure bezeroen artean banatzeko, ikusteko beraien satisfazioak, beraien ikusten duzten akatsak zuzendu behartugunek eta harremana nahiko zuzena dugu. Zeren batez ere konsumo taldekin ere lan egiten dugunez, da asteroko erlazio bat. Orduen, bideoi jorratuz eta bideoi eraikiz sortu ginen Ekoalde. Ekoalde dugu elkarte bat, non hor elkartzen gara Nafarroko 60 piko ekoizle, ekologikoak bakarrik. Orduen, dene baginen problematika berdintzue, non ikusten ginen gure produktua etzen alagatzen eskualde guztietara, inguruko eskualde guztietara. Guk ez duguleko zahalmen hori. Enpresatik ibe gara eta hori. Orduen, hor elkartzean, montatu dugun estruktura horrek maten dakuna ahalmena da, nire produktu ez baldin bada alagatzen Iruña herriko punto batera, elkarte horren bitartez, banatzen da nire produktu hori, nirea eta bazkide guztiena. Horrengatik, guk usten dugu alde hortatik antolakuntza dela arras importantea, gure arteko antolakuntza. Gu antolatzen bagara, ekoizleak eta konsumitzaileak, ez dago inor geldituko.